Kasualitatez bi albiste iritsi zaizkigu gaur egun berean, biak oso esanguratsuak, alde batetik Katalunian hango justizia auzitegi nagusiak zigortu egin ditu 2014ko azaroaren 9ko kontsulta simbolikoaren antolatzaileak, eta bestalde Eskozian hango gobernuak jakinarazi du patxada osoarekin 2018an edo 2019an independentziari buruzko erreferendum bat antolatuko duela 2014an egin zuen bezalaxe. Zorionez bilak batera iritsi zaizkigu, ez gaitezen ahaztu zein den normaltasun demokratikoa eta gogoratzeko ba, hemen indarrean den araua ez dela hor sartzen, ez? Eta horren seinale baita ere aste honetan Europatik iritsi den kritika ba, Espainiako Auzitegi Konstituzionalaren erreformari buruz. Kataluniaren kasuan, epailera gurri besterik ez dago ikusteko epaileak xehetasun txikienetara jo behar izan duela zigor bat ateratzeko horretikan, argudiatu du ba, azaroaren 9aren aurreko egun horietan kontratu batzuk ez direla eten, nola ba, gobernuak ba, bermatu zuen eskolen irekiera boto leku bezala, eta besteak beste ba, publizitate kanpaina ere ez dela eten. Horre guztiak badirudiolako argumentazio sendo bat eraiki duela 98 horretan, baina benetan begirada paperetik pixkat altxatuta uhartuko gara ba, ez dela oso seinale ona halako xehetasun txikietara jo behar izatea, ez? Uste dut ba guztia konturatuko garela giltzen banaketak edo kontratuen sinatzeak edo baita ere publizitate kanpainarek soilik ba ezin dutela erakutsi zer zen 2014ko azaroaren 9 hura, ez? Milioika herritarrek eskatzen zuten ariketa demokratikoa. Justiziak berak halako xehetasunei hainbesteko garrantzia ematen dienean, zigor bat ateratzeko balio diotelako, baina badiruen dienean ez diola inolako arretarik ematen, edo normaltzat jotzen duela bestelako errealitate bat, horren azpian dagoena, eta da Espainiako gobernua bera izan zela auzibidea abiatu zuena galdeketa eragozteko, ba zalantzak sortzen zaizkio bati, bueno, hor sortzen den gatazka horren inguruan, ez? Alde batetikan justiziak berak ere zentzu onaren eta zentzu demokratikoaren aurka jotzen duenean, ba behar bada justizia bera da moldatu behar dena. Eta hori Eskozian badakite, eta hortan oinarritu dituzte, bueno, ba, bai orain arteko 2014ko referenduma, eta 2018koan ere ba, ikusiko da nola legea moldatuko duten hori egin ahal izateko. Orduan, ba, iparra ez galtzeko eta ikusteko pixka bat gunon gauden eta Katalunian ondagoen, ba, gaur egungo bi albiste horiek balio digute.